Kaixo, ohar batekin hasiko dut gaurko kapitulua. Akaso ez dago esan beharrik, baina badazpada ordoa. Zazpi kontakizun honetan nire iritziak botatzen ditut. Eta iritziak beti dira subjektiboak, ezta? Nire egia partekatzen dut, nire esperientzia. Ez nabil apaizen moruan, pulpitotik lezioak ematen. Nire historia da, besterik ez. Ez dago, besteen gainetik begiratzeko intentziorik. Zerbaitek balio badizu, adarto. Eta ez bazaizu gustatzen, ez galdu zure denbora. Segi beste nonbaitera. Zergatiko arrau? Ba, gaurkoan hitz egingo dudalako, eitzari esker ikasi dudanari buruz. Eta hori oso, oso kontu personala da. Ez nator lezioak ematera. Eta gaurkoak ez du hori bilatzen. Nik nireari buruz hitz egingo dizut, besterik ez. Ospitaletik irten berritan, ahulen nengoenean, pentsatu nuen nire bizitza amaitu zela. Bizitzan dagoen egi bakarrenetakoa da, goiz edo berandu zulora joango garela. Baina hain nengoen lur jota, ezen pentsatu nuela. Nire amaiera etzegoela horren urrun. Egunen batean hilko nintzela banekien, baina gertatzen ari zenarekin alerta bat piztu zen nire buruan. Txo, hau lasterra amaitzea zaok, eh? Lehen ideietako bat izan zen, dena ordenatuta ustea. Bihar edo etzi ez banengoen. Munduak berdin-berdin egingo du aurrera. Ni falta naizen egunean, baina etxekoek etzezatela, ezer falta. Zorionez, fatalismoan ez nuen aurrera egin. Ez nuen sakondu horretan. Hobetzen hasi nintzelako. Baina pelikula amaitzera zijoala jabetuta, bizitzaz gozatzen saiatzea nahi nuen. Zuloan egon izanari hori zor diot. Zaplada bat izan zen. Espabilatu, bizitza bakarra dagoela. Batzuk diote, esklerosi aniskoitza izatea, bizitzan karta txarrak tokatzea dela. Eta ez nago ados. Nire kasuan ez behintzat. Bai, gaitza faena bada. Sendatzen duen botika ateratzen dutenean ilaran jarriko naiz, azkar gainera. Baina nire mundua, nire bizitza, gaitzau baino askoz gehiago dela ikusten ari naiz. Gaitzak ez nau definitzen. Paper batean dio diagnostiko bat daukadala. Baina ez naiz horri begira bizi. Karta sorta handiagoa da. 40 karta daude eta nik batxarra daukat. Besteak oso onak. Ikaragarri maite dudan familia bat daukat. Bizitza eman didaten ama eta aitaren gandik hasita. Badaki zer pasa behar izan duten, nirekin aurdun geratu zenetik ama. Akaso ez dira jabetzen, baina demaseko indarra ematen didate. Ikaragarri miresten nituen aitona amonak neuzkan. Beti herrietan gabiltzan, baina asko maite dudan arreba. Lehen guzuak, Osabaizebak, eta Maria. Beti Maria. Bera gabe, ez ziren Maialen eta Katrin egongo, gure zorgintxoak. Eta non jaio naizen? Munduko maparen zentimetro zehatz honetan, hizkuntza honekin, ez da besteak baino hobea. Ez da txarragoa ere. Baina nire parte da. Apaltasunez, baina arrotasunez. Behar dugunean, noiz bestela, akordatzen gara Osakidetzaz. Hori ere karta sortaren parte da. Bada denbora bat burua altxatu eta ingurura begiratu nuela. Karta txarrak, bai zera. Nire denbora mugatua dela, jabetuta, bizitza aprobetxatu nahi dut. Bizirik nagoela sentitu nahi dut. Egiten ditudan gauzekin. Alperkeria gainditu, beldurrak atzean utzi eta bizitza gozatzen saiatzen naiz. Gaur bezala bazkaldu berritan mendira etortzen. Umeak nola azten diren ikusiz, edo eta profesionalki aurrera egiten saiatuz. Bideaz gozatzen saiatzen naiz. Ojo, leziorik ez, eh? Nik txip aldaketa hau egin nezakeen, errestasunak nituen. Baina hori karta sortaren parte da. Gure balorazioak egitean, dena izan behar dugu kontuan. Norbere buruari, trampa egin barik.
Bai, ni baino hobeto bizi diren batzuk egongo dira. Okerrago ere, bai. Bestei begira ez dut demorarik galdu nahi. Nahikoa gauza dauzkat egiteko, geratzen zaidan demoran. Erresilientzia hitza modan dagoen honetan, nik nahiago dut nire burua optimista burugogor bezala izendatzea. Ez du hainbeste molatuko, baina nireago bada. Badaude nire bizitzan gustuko ez ditudan gauzak. Bazeuden eta aldatzen joan naiz. Moldatu dezakedana aldatzen saiatzen naiz. Horrela egin ditut zenbait aldaketa. Batzu egin ezin dut ezer egin, baina arreta ditudan gauza honetan jartzen dut. Asko dira eta. Begira, hau ez da bizitzako kolpeen apologia bat. Akaso irudituko zaizu autolaguntzako kontu sinpleak esaten ditudala. Nahiago nuke gaitza ez izan bihar bertan. Eta nahiago nuke honetaz denaz jabetu izan banintz diagnostiko barik. Ziurgabetasun hau gabe. Azkenean, Mariak arrazoia zuen. Eusa honak ekarri dizkit, honek denak. Nire burutazioak dira. Barkatu, autolaguntzako esaldi gehiegi bota baldin baditut. Ondo esanak onartu eta gaizki esanak barkatu. Aio, besarkada handi bat eta hurrengo kapituluan gehiago.